Arratsaldeon, zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Eusko Ikaskuntza berak izango da gaur ere gure protagonista nagusia. Eusko Ikaskuntzako gazteria sailak hainbat tailer antolatzen ditu urtean zehar, eta haien artean aztarna ekologikoa izena duen egitasmo berria. Bigarren edizioa izan da urtengoa, eta aztertuko dugu hurrengo minututan nola landu duten partaidek programa berritzailea. Donostian ditugu jadanik aurko bi partaide, Nerea Fernández eta Ander Fernández. Hai, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, ono? Bai, ondo. Urduri, esaten zen. Bai, pixkat urduri, bai. Pixkat, bai. Lehenalia? Nerea bigarrena, baina urduri bide. Nerea lehenengoa. Erraz izango da. Beraz, Nerea Fernández, aztarna ekologikoko Gipuzkoako taldeko tutorea. Ezta? Bai, hori da. Naiara etxepetelekurekin batera, biak izan gara tutoreak eta koordinatzaileak. Eta Ander Fernández, aztarna ekologikoko Gipuzkoako taldeko partaide bat. Partaide bat, hori da. Eta ikasle arkitektura? Arkitektura ikasten nahi naiz. Bale. Eusko Ikaskuntzako gaztek, edo Eusko Ikaskuntzako gazteria saia, gaztentzat erakargarriak diren proiektuak garratzen ditu, tartean hainbat tailer antolatzen dira ikasturtean zehar, ez dakit Nerea tailerra hauen ezaugarri nagusiak aztertuko izanen edo? Tailer honena batez ere izan da sentsibilizazio proiektu bat, eta hori Gipuzkoako kasu honetan eta Bizkaiako gazteak parte hartzeko. Hori da batez ere, ez dakit. Beste tailerrak ere antolatzen dituzue ikaste sailan edo? Ni beste tailer batean nago ere, eta da Auñamendi entziklopedia berritzeko. Zer da aztarna ekologikoa? Aztarna ekologikoa herritarrek kontsumitzen dituzten baliabideak sortzeko eta sortzen dituzten hondakinak asimilatzeko behar den lurazalera edo lurazalaren kalkulua da, batez ere. Ez dakit. Bai, Ander? Ados? Bai, ados. Kalkulatzen da zenbat baso behar den gure eragina edo gure inpaktua jasateko. Garrantzizkoa gaur egun, eta aztarna ekologikoa egitasmoa, beraz, egitasmoari buruz hitz egingo dugu gaur, zertaz hitz egiten ari gara? Zertan datza Eusko Ikaskuntzak antolatutako egitasmoa? Lehen esan bezala, proiektu hau da gure gazteak sentsibilizazio edo ingurumen aldeko sentsibilizazio hori garatzeko eta autokritika egiteko proiektu bat da batez ere. Aztarna ekologikoa aztertu daiteke zientifikoki, baina kasu honetan hori batez ere da beraiek parte hartzaileek behatzeko eta kritikatzeko edo hori proposamenak eta garatzeko etorkizunari begira. Partaidetza bilatzea garrantzitsua da, ezta? Zaila da? Partaidetza bilatzea edo gaurko gazten artean? Gure kasuan hasieratik hori 8 parte hartzaile izan ditugu, Bizkaian 10 uste dut izan direla, eta hasieratik bete zan, eta ez dakit, parte hartzea ona izan da. Ander, partaidetza ez? Bai, ni ikiden artean gaina interesa ikusi eta hori partaidetza aktiboa izan dela esan ditak. Beraz, helburua Nerea, egitasmoaren helburua, programari ekiteko unean, Azkenean ikastetxe bat hartu dugu, bat Gipuzkoan eta beste bat Bizkaian, antzeko ezaugarriak dituna, eta horren aztarna kalkulatu dugu edo bintzat alde izan duguna edo
ikusi du eta konklusio batzuk atera ditugu, eta hortikan ze hobetu daitekeen aztarna hori erreduzitzeko atera ditugu. Ze ikastetxetan, burutzen ari dira ikasmoa edo? Ba, egin dugu Gipuzkoako Amaraberri ikastetxean, eta Bizkaian egin da Ander Deuna Sopelako ikastetxean. Eta zeinek erabaki zuen hori? Tutoren artean, erabaki genuen batez ere ikasle kopurua bietan antzekoa izateko, gero konparagarria izateko. Programa burutzen ari da oraindikan, ala ez da beraz amaitu? Zein da egutegia? Programa ia bukatu dugu, bi taldeen topaketa genuen duela 2 aste, Zarautzen, Aterpetxean, eta hori biak konparatu genitun, eta denon artean ondorioak atera, eta proposamen batzuk, eta orain informea garatzen ari gara, entregatzeko, eta gero ikastetxeei ere bidaltzeko, gazteen proposamenak eta beraientzat baliagarri edo izan dadila. Beraz informea ja bidalita dago, hemen Gipuzkoan? Bai. Bizkaian ere bai, edo? Berez, aste honetan zehar bidali bar genuen, eta hori Naiarak eta biok bidalita dugu da, baina hori, justo aste honetan zen, epea. Zeintzuk dira partaide, unibertsitateko ikasleak, hemen dugu Ander, ze betekizun edo ze behar zituzten partaideak? Interesa batez ere, ingurumenari eta proiektuari interesa izatea, eta parte hartze aktiboa edo, eta bestalde Eusko Ikaskuntzak ere banatzen ditu aukeraskeko kredituak, gero fakultatean edo unibertsitatean aurkezteko. Eta baina batez ere hori parte hartzea eta gogoak izatea, proiektua egiteko eta beste gazteekin egoteko eta... Bai, berez, kredituen kontua asko lagundu du apuntatzeko. Garrantzitsua. Bai, garrantzitsua izan da, baina gero behin hasita interesa sortu da gure artean eta oso ondo, azkenean ikasi egin dugu eta parte hartu dugu. Zure kasudan beraz, zergatik parte hartu zenun, kredituen arabera edo zakit? Bai, kreditua hori garrantzitsua izan dira, baina nire ondoan dagoena tutorean erarreba da, eta orduan bera komentitu zian, kontatu zian zertaz joan, eta gustatu zitzaidan, eta abentura horretan sartu nintzen. Nereak izan zuen ideia edo? Bai. Ni lehengo urtean parte hartu nuen proiektu honetan ere, baina hori parte hartzaile modura, eta urtean proposatu zidaten tutore modura parte hartzea. Eta, lehengo urteko esperientziarekin edo, nea nahi animatu nuen. Errepikatuko duzu? Bai, ni berriz egiten bada, bai. Gustora. Aiparitzagun tailerraren ezaugarri nagusiak, proiektua bera, eta ze metodologia erabiltzen duzue, aztarna ekologiko hori kalkulatzeko? Hasieran hori bi taldetan banatu ginen, Gipuzkoa eta Bizkaia, eta gero talde hauetan banatu zen aztarna ekologiko totala 5 azpi aztarnetan edo. Material didaktikoa, garraioa, elikadura, hondakinak, eta falta zait? Eta energiakoa. Eta energia hori da. Eta bikoteka parte hartzaileak aztertu zituzten lehenengo ikastetxera egin genuen bisita batean, eta hangoei irakasleei edo mantenimenduko pertsonari egin zioten galdera batzuk, datuak lortzeko, eta gero hemendik bikote bakoitzak aztertu zuen bere azpi aztarna, eta gero Gipuzkoako taldean bentzak gero bateratu genuen, eta bakoitzak azaldu zuen prestatutako sarrera, emaitzak, ondorioak, ezaugarriak, hori dena, eta gero denon artean ondorio batzuk atera genitun, eta Bizkaiako taldearekin elkartu ginenean, denon artean biak konparatu genitun, eta
ikastetxei bidaltzeko ondorio eta gomendio garrantzitsuenak edo azpimarratu genitu. Beraz, bikoteak zeuden, talde bakoitzan, hobeto bikoteka, edo... Bai, hobeto bikoteka horrela, beti lagun batekin hobeto lan egiten da, eta bien artean ideiak ere errazago sortzen dira, eta ikusteko bai lau begi baino hobeto. Gainera hori eztabaida sortzen bada, hori berak esaten duena, ez? Bion artean, igual elkarrizketa gehiago sortzen dira eta ideia gehiago ere. Eztabaida ugari, agertzen da? Bai, berez, bikoten artean ez, baina gero guztia batera jarri inanean, bai, eztabaidak sortu zian edo, eta konklusio batzuk ere, konklusio asko atregin dutun. Konklusioak eta gomendioak bai asko atea zian. Adibidez, ze konklusio? Adibidez, gure kasuan hondakinen aztarna kalkulatu genuen, eta ikusi genuen, adibidez, jangeletan eta erabiltzen zutela paperezko serbileta, eta orduan gomendio bezala esan genuen etxetik bakoitza telazko serbiletak eramatea edo ume bakoitza bere serbileta eramatea, eta halako gomendioa. Zaki panel solarra jartzea, gero eraikinen aislamendua ere hobetzea, eta halakoak. Proposamenak, gero Bai, proposamenak egin genituen eta bidali, baina gero ja bakoitzak ere baliabideen... Baliabideen hori da, gero dirua ere behar da hori eramateko. Bueno, gazte parte hartzaien esperientza, Ander, nola bizituzu esperientza hau, ez espero zenuen, eta azkenian, naiz eta programa oraindik garapen fasean egon, bukatzearria egon, azkenian zure itxaropenak asetu alduen edo ez, zaki konta ezaguzu. Bai, pentsatu nuena baino hobeto, ze nik uste nun datu pila bat izango genitula eta formulakin kalkulatzeko eta baina azkenean egin genuen gehiago bizuala, ze hondakinak ere ezin dira kalkulatu, eta datu asko atera egin dituen naiz eta ez idatziz, kasu batzutan bai, paperaren arloan edo, baina oso ondo, eta gainera jendea oso atsegina eta parte hartzen zuela, eta interesakin hartu zuen, eta oso ondo. Bai, pentsatzen duna baino beto. Beraz, damutasunik ez? Ez, errepikatzeko. Beste parteekin ondo ibilizara, esaten zu, konexio harreman ona izan alda, feeling, esaten den, hori izan alda hilabete hauetan zea, ez da, garrantzitsua izango da hori, eta nerea? Bai, parte hartzaileen interesa, premiazkoa da gauza hauek garatzeko, eta emaitza, batzukin hasieran hori nola etzekiten zertazi joan eta pixka eta atzetik egon ginen, baina azkenean pozik gaude, gainera hori zarautzen elkartu ginenean bitaldeen artean oso giro ona sortu zen, joku batzuk egin genitun larun bat arratsaldean eta hor ja denak elkartu ginen eta oso ondo. Hori noiz izan zen? Orain dela 2 aste. Orain dela 2 asteburu, zarautzen elkartu ginen, eta hori goizetan, larun bat eta igande goizetan lan egin genuen, eta aurkezpenak, eta ondorioak eta bidena, eta larun bat arratsaldean euskal jokuak edo, eta hori bi taldetan banatu ginen, gipuzkoarrak eta bizkaitarrak, eta bion arteko borroka sortu zen, eta hori... Gipuzkoak. Ja, beti bezala. Bai. Eta tutorialen esperientzan ere, lehenaldia ez da izan, aurten, ez uia, esan duzun bezala, iaz ere parte hartu zenun? Hori, iaz parte hartzaile modura egon nintzen, eta aurten hori tutoren modura, eta... Zer diferentzia daude, parte edo tutore moduan parte hartzea programa honetan? Hartu behar duzula autoritate gehiago edo, eta zure lana garrantzitsuagoa dela, eta dena antolatu behar duzu ongi, eta
parte hartzaileei laguntza eskaini, eta pixkat lanak gidatu batez ere ondo antolatzea oso garrantzitsua da. Ardura. Hori da, ardura. Hori da. Ardura du nona da? Bai, Zezango duzu. Hori da, gero beste letxean. Ez, baina berez, arazoak izan genituen, arazoak ez, baina egin genituen zerborro 2 edo 3 eta bidali genituen, eta gero zuzenduak edo gomendioekin ere bueltatu zizkibuten eta oso ondo. Bestela igual desastre bat dago zen. Eskerrik asko. Beraz, tutore bezala, ze konklusio ateratzen dituzu, hurrengo urtean berriz ere errepikatzeko edo... Negatik proposatzen badidate, ni gustora, asko gustatu zait esperientzia, eta hori pozik nago lortutako ondorioekin edo. Eta errepikatzeko. Zerbait aldatu edo, behintzat, ez dakiz, zertxobait bestera batera egin izango zenukete, hartzera begira, edo? Igual hasieratik hori parte hartzaileen benetan interesatzen zaienei edo hori eskatzea, interes hori. Ze hori gehienekin emaitzonak izan ditugu, baina hasieran hori egon ginen ere bikin edo azkenean zutela lana espero bezala garatu, eta batez ere hori, interesa dutenei benetan eskatzea, edo bestela hori, zabudatzea. Baina hori, proiektu aldetik, dena ondo joan da, Eusko Ikaskuntzatik, behar genuen guztia lortu dugu, eta hori oso ondo, antolakuntza eta oso ona izan da. Zenbat pertsona parte hartu duzue, aurten, Gipuzkoa eta Bizkaiko taldeen artean? 18 bat edo guztira. Partaide 16, eta gero, ez? 16 partaide eta gero 3 tutore. Bizkaian bat zegoen eta Gipuzkoan 2 ginen. Beraz, feeling ona, eta tentsiorik gabe? Hori da. Ez, joko eta makarrik, ez? Joko eta Baina ez, oso ondo. Lanean ez? Ez. Lan asko egin duzu edo? Ez da denbora asko... Zakitzen bat ordu, nola antolatu duzu lanaren garapena edo? Azkenean 3 arratsaldetan edo elkartuta egiten da. Esate dut, zurekideekin geratu, june aurretikan, ikastola june aurretikan geratu, egin prebizio batzuk, espero dugun edo balako kuestionario bat, eta gero hori pasata gero berriz elkartu eta horria konklusioak egin, eta gero igual beste behin edo beste bitan berriz lan egin, baina ez du hainbeste denbora eskatzen, ez du ikastaro normalaen edo unibertsitateko gaiekin denbora kentzen. Beraz, 3-4 egunetan egiten da, ez da? Bai, gogoak ginta jartzen batzea, igual gaten batzea eta ez batzua zer egiten, igual denbora gehiago barko da, baina bai. Liderren bat izan alduzu, taldean? Ez, nola, bikoteka banatu ditugun aztarnak eta bikote bakoitzak bere lana hain bartzun, eta gero denon artean edo banatu, eta ez da egon nola lider bat edo. Baina, eta garrantzitsuena, ikasi edo ez? Bai, ikasi gu. Bai? Bai, da kontzientzia lasaiago dugu. Lehen zen egiten gauzak agian... Bai, igual jakin baina ez da konturatzen. Telebistan ikusten dituze askotan, ez? Aztarnak logikoari buruz, eta kambio klimatiko eta... Bai, baina ez da implikatzen, ikusten duzu telebistan da hori, ikusi eta pasa eta baina lan egitean da gomendioak proposatzean eta gehiago ikasten da. Nire ondorio orokorra izan da, espero baino erantzun hobeagoak lortu ditugula ikastetxean, eta bonbillak edo kontsumo basukoak dituztela, gas naturala erabiltzen dute, ez dakit, urratsak eta lantzen dituztela aztarna ekologikoa gutxitzeko, eta oraindik lana falta da, baina
Bai, hori da, guk Amara Berrin behintzat, hori aztertu duguna, bidean daudela ondorioztatu dugu, eta hori, oraindik pixkat falta dela, eta batez ere, teorikoki edo jarri dituzten, urratsak edo, batzutan hori praktikan ere egitea, adibidez hori jangelan eta ondo banatzea hondakinak eta, baina orokorrean bidean daudela. Bai, ondo zegoen, energia aldetik eta oso ondo. Aztarna aldetik, zan edo. Aztarna aldetik. Eta aztarna ekologikoa egitasmo honez aparte, esan dugu ere beste tailer batzuk ere antolatu dituzuela, Eusko Ikaskuntzako Gazteria Sailak, adibidez, esaten zenuen, Euskadi buruz ere zerbait alduzu, Bai, iten da Euskadi ondasunak eta horri buruzko tailerrak eta politikari buruzko gazteen parte hartzea eta eztabaida sortzea edo ere, uste dut egin direla tailerrak edo ari direla, eta hori nire kasuan, hori Aunjamendi entziklopedia berritzeko, digitala, ni biologiako taldean nago, eta hori lanean gaude. Hori ere urtero egiten da, edo? Lehen urtean hasi ginen, eta proiektu ez dakit noiz arte bukatu arte edo, baina hori nola oraindik informazio asko edo sartu behar den, luzerako izango dela uste dut. Ander, beste tailer batean parte hartzeko asmo alduzu, edo? Oraingoz denborakin larri gabiltza arkitekturan, oraingoz ez, baina, ikusteko, Zaire gira. Animatuko izu. Bai, azkenean kometuko dit. Ez gero bekak eta proiektu interesgarriak eta sortzen dira. Dena begiratu behar da eta justo igual topatzen zu zerbait zure interesa edo pizten duela eta behin batean parte hartuta eta ja ikusita Eusko Ikaskuntzak eta nola funtzionatzen duen gehiago animatzen zara bigarren batera. Eta kerredituak ere hartzeko, Garantzitsua, bai. Nerea Fernandez, Ander Fernandez, Anaiarrak, eskerrik asko entxetartzagatik. Zuri, bai. Beste gunen bat arte. Vale, beste arte. Agur. Eta agurtu baino lehen, gurekin harremanetan jartzeko bibide daukazue. Lehendabizikoa Eusko Ikaskuntzako weborria, 3bikoitz euskogidoi-ikaskuntza.org, eta bestea helbide elektroniko bat, Eusko Ikaskuntza @herrigidoirratia.com. Besterik ez, datorren larunbat arte, ondo izan, naio!